Gaurkoan Patxi Urrutia kolaboratzailea dugu hemen. Ongi etorri, Patxi. Mil esker. Zer moduz? Oso ongi. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Beno, gai asko daude hitz egiteko, ez? Baina, bueno, has gaitezken baduzu, hori, hemendik 15 egunera Kataluniako erreferenduma ospatuko da. Ez dakit, ze iritzia duzu horri buruz? Bai, gauza asko, baina gehien bat ere gauza importanteak, oso importanteak, segunta horiek nola gertatzen diren, ondoko egunetan, ondoko urtetan ere eragina izan dezaketelako. Bueno, dena den izango dute, ez dakigu norainokoa, baina izango dute, ez? Ze iritzi? Bueno, pues, betidanik izan dugun iritzia, hemen konstituzio ez demokratiko bat onartu zen hori dela ez izen bat urte, non herriei erabakitzeko eskubidea, mengo nazioei erabakitzeko eskubidea ukatu egiten zitzaien. Gaurko egunean herri batek bere bidea eginta konturatu da, hor kate bat zeukala gaineko aldetik bere proposamenak eta bere ibilbideak eta lotzeko. Eta, bueno, askatasunaren alde egin du apostu, beraiek beren etorkizuna erabakitzearen alde. Eta horrengatik, bueno, pues momentu oso importantea, zeren eta bertze aldetik etzaie ukatu egin nahi zaie eskubide demokratiko hau. Eta hortzen dago gakoa, hemendik egun batzutara herriak horren inguruan hitz egiteko aukera izanen du, eta horren esperon gaude, baina dena den, lehenbiziko momentutik azpimarratu egiten dugu Katalan herriko jendeen trebentzia, beraien inderrak emena eta beraien duintasuna ere, oztopo guzien gainetik aurrera egiten segitzen dutelako, beraiek sinesten dutena nolabait ere denen artean zabaltzeko. Eta nola ikusten duzu, Espainiako gobernua edo PNV izandako jarrera? Begira, Espainiako gobernua betikoa, gauza bat zautzen du, demokrazian ez ziren sortua. Gaur hor direnak dire lehengo 36ko hiltzaileen semeak edo bilobak, eta horko filosofia hortan haziak izan dire, beraiek badakite bere eskubideak Espainia beraiena dela, eskubideak beraien nahien eta bolontaten alabera neurtu behar direla, eta hortan segitzen dute buru belarri, ez? Bertzaletik bertze talde batzu badaude, adibidez PSOE, ikusiz gainera zen olako jarrera hartzen ari den Espainiako gobernua, non paileak eta fiskalak erabiliz demokrazia, hor jazarpen politiko ikeragarria gertatzen ari da, eri dire inprentetan sartzen, egunkarietan, aldizkarietan denetan, eta alde horretatik, zuek oraindik ez dute uste erran hor eskubideak eta hor demokrazia nolabait ere olako jarrera gautsi egiten dutela, ez? Baina bertzaletik eta hemen Euskal Herritik begiratuta beste arrazotxo bat ere badugu, PNV-ren jarrera. Gaurko egunean PP, Estatu Espainiarrean dagoen partidu ustelen azazpiregun hautetxik epaituak dituen taldea babesten ari da. Eta argi erran behar da, gaurko egunean PP dagoen lekuan eta daukan indarra PNV gibeletik babesten ari delako, eta lenguan Arkulluk erantzuena, aize argi da, bakarri badakigu PNV beti badituela bi aurpei, larun bat goizetan izaten du bat, eta astelen goizetan bertze bat, guri egetatzeko askotan, baina trago batzuk egin ditugulako, ez hauek politikan hola ibiltzen dira, ez? Eta tamalgarria adibidez, lenguan Urkulluk erantzuela, zilegitasuna nolabait ere kenduz egin behar den referendumari. Horrengatik uste du, PP-ren jarrera onartezina, PNV-rena lotsagarria eta PSOE-ren ere lotsagarria. Bertze gainerakoa, ja badazkigu eskuinekoan non dabiltzen, baina, hemen gabiltza buru belarri gai hortan ere, solidaritatea bilatzen, lenguan ikusik nuen Bilbon zen olako erantzuna izan zen, pozik, kezkati, eta urduri bai, puntu urduri bat ere bai zeren, eta ez dakigu zer gertatuko den, eta ez dakigu gainera noraino iritsi daiteken ere Madrilko errepresio gogoa eta naia. Baina, larun batean ikusi genuen argazkia zoragarria hor, kasik eta Kataluniako alkate gehienak, han bilduta, gainera Arro, Trebe, Ausart, denak nik uste dute kalifikatibo guzia jartzen euskala, eta horrelako gauzak ikusten dituzulik, eta horrelako segida ikusten duzulik jendeen artetik, beti esperantzako ateak zabaldu egiten dire. Uste duzu orduan ospatuko dela? Ez dakigu zer gertatuko den, ospatzen ari da azken finean, igandean Barcelonan egon nintzen gainera,
bueno, ganden astelenean, ez, eta diagako egunean, bueno, pues erreferenduma egina dago, nolabait irakusten ari dira, beraien bolondatea zein den, ofizialtasuna eman behar zaio horri edo, ez dakit, sinadura bat egin behar zaio, bertze modu batean sobreak eta horietan sartuz, baina hori ikusita, eraten duzu, hemen herri bat dago, eta herri honek hau eskatzen ari balima da, herri honek hau merezi du, eta hau inork ez dio genduko, gaur edo bihar edo etzi, dena den uneraino egindako bide hori egina egongo da betirako. Eta, bueno, pues, ikusiko dugu zer gertatzen hemen gaurko egunean uste dut, Rajoy hor ikusita eta PP-koa nolakoa diren hor ikusita, pues, inork ezin du erran zer gertatuko den. Dena den, zuzen bidean gaten balitz, erreferenduma egingo zen, inolako arazorik gabe, baina, karo, errepresioa erabiltzen balin badute, errepresioa ez da gure esku, errepresioa egin dezazke sarraski handiak, baina ez jendearen borondatea bideratu. Nola eragin dezake zure ustez honek Euskal Herrian? Honek eragin handia izango du Euskal Herrian. Azken finean, Estatu Espainiaren beteran izan dugu 3 nazionalitate historiko bat zeudela, Galizia gehitu bertzaile, eta batek aurrera pauso ematen balin badu bidea argitzen du bertzen dago, eta azken finean konbidapen bat ere badago. Nik uste duia dagoeneko pauso gehiago eman beharrak izango zirela, baina erasten duten bezala, hemen PNU bertze gisako negozioak baditu Madrilko gobernuarekin, negozio horietan ez dago ideologia sosa dago, eta badakizu sosa lotura fuertea izaten duela jendeen bihotzetan, eta horren ondorioz, eragina handia izango du ikusiko dugulako, zor ispilu batean, zein itxusi ari garen eta zein politak izan gaitezken bertso modu betera jokatzen bagenu. Bestalde eta ere agiria argitaratu du, eta eztabaida sortu du. Ze hausnarketa egiten duzu horren inguruan? Eta zerbait egiten duelek eztabaida sortzen du berehala, zeren azken finean bertze gaiak estaltzeko beti ongi etortzen da, eta nola horren inguruan ja badago mentalitate bat egina edabideen bitartez, oso komodo sentitzen dire denak, lau astakeri bota eta kitxo. Baina ez duten erraten da adibidez, Kolonbian bi talde armatu aritu direla inbeste urtetan, gainera 50 urtez aritua da, bat eta bertzea gutixo, baina ja badaramazkien bertze urte ere, eta horiek akordio bat ere iritsi direla eztabaida bat izan dutela gobernuarekin, negoziazio bat izan dutela gobernuarekin, eta talde politiko sartu dira eta politikan ari direla. Eta hori urte gutxi batzun barru eginda, oso denbora jaburrian eginda. Hemen orai dela 6 urte ja eta armak utzi zituen alde batera, armak entregatzeko amekak eta bi egin behar izan ditu, eta orai ere bertze pauso bat aurrera eman nahi du. Eta ez du inolako mai bertzealdean ez dago inolako eztabaidatzeko modurik. Inor ez delako zora aurkezten ez gobernua ez dago. Eta honi soluzio bide bat eman behar zaio, bertzetan ematen zaion bezala, Kolombia gure ustez gu hemen zibilizatuago garaan baino, eta begira nolako pondu duten, baina hemen nola, gai hori nahi duten mantendu hor, azken finean Euskal Herriare lotuta daukate, sektore handi bat ere, horien alde borrokan pastu behar du denbora, eta bertze gauzetan ezin da, igual hainbertze zentratu, eta, baina nik uste dut oso importantea dela, eta publikoki berritzerratia, eztabaidan sartu direla, politikoki ere aritu nahi dutela gero, eta, horri irtenbide bat bilatu behar zaio, eta nahi dugun irtenbidea, eta nik uste dut zuzenbideko irtenbidea dela, pausuak ematen hastea, Kepa de Loioren eriotza ikusi dugu berriki kartzelean, tamalgarria dela, eta oraindik dispersioa irautea, hau daia, ikaragarria. Zigorra ez bakarrik presoei, baizik eta baita ere familiei ezartzea, hau nik uste dut, arrazionaltasunaren muga guztien gainetik dagoela. Interesak daude hori, argi ikusten da, bai. Aralar alderdia ere desagertu egin da, eta hori espero zenuen? Ikusten altzen, gainera taldeak beraien erabakiak hartzen dituzte, ez? Nik uste dut, lehenagotik ere, horrelako eztabaidak eta horrelako hausnarketak entzunan nituen behintzat, eta alde horretatik ez nago gehiegi harritu, ez? Baina, hori beraiek hartzen duten erabaki bada, talde bakotxa badu bere ibilbidea, gainera,
Euskal Herria Bildun 4 talde daude, pues horietak batek gertzen badu, bueno, disolbitzen dela bertzegis eta hor Bildun, gainera nola Bilduk azkeneko kongresuan ere onartu egin de bildukideak erizeten altzirela, etzela bakarrik 4 taldeen batasuna baizik eta inbertze jendeen batasuna izan nahi zuela, pues bueno, pues mundu horren barruan, errain dut mundu horren barruan ere segitzen duara lar, errain dut praktikoki unek ez du inolako bertze ondorioik ekarriko, baizik eta, bueno, pues indartu eginen dela oraindik gehiago, zerengatik, bueno, pues jendia buru belarri arituko da hor indar gehiagorekin eta denbora gehiagorekin pensatzen dut. Gero, bueno, abiadura handiko trena egingo dela ematen du, Nafarroan. Hoi oso fuertea da, horri buruz hitz egitearen. Egin behar da inbertsio ikaragarri bat, eta inork ez du egin azterketa bat, dirua badagoen. Zenbat gostako den, zenbat jende ibiliko den, bilete bakotxa zenbat gostako den, zein herritarrak kaltetuak izango diren. Zuk etxean baino aldatu behar baduzu, lehenik ikusten duzu ze lekua duzun, ze dirua duzun, zenbat aldiz dutxatzen zaren, porque dutxatzen bazara behin 6 hilabetetik behin ez duzu aldatu beharrik. Eta, bueno, gero erosten altuzu, grifoak erastuzu urrezkoak edo latazkoak. Baina, hau dena, erabaki gabe, erredotau bakarrik, eta gainera atzo egin zioten elkarrizketa bat konseilariari, Nafarroko gobernuko konseilariari, eta erten zuen, eske ezin dugu eztabaidatu sozialki, eztabaida sozial ezin dugu sortu, denborarik ez dagoelako, bezala Madrilek eginen duelako. Baina, Madrilek egin edo zuk egin, berdina da zertaz, eta ez da Madrilek eta ez da zuk, ez duzu inolako azterketarik egin, eta ez duzu inolako galdeketarik egin jendiarengan. Eta, karo, horrelako, bire, arenakin gertatu den gauz berbera gertatuko da, abiadura hondiko trenarekin, zerengatik abiadura hondiko trena. Egiten bada, ez dut uste eginen denik estatuak ez duelako dirurik, eta hori politikoki jolasian ari dira, baina egiten bada ere, gero, urtero horrek zorrak egingo ditu, norki bili behar du, badago jendea bidai hori egiten duena, hori dena aztertu gabe dago, horrelako astakeriak, baina gaurko egunean eta gainera, bueno, austuraren alde dago, talde batek, gero UPN eta PSOE-ren lehengo politika berbera aurrera amatia, oso triste da, eta nik uste dut, gainera, hemen Katalunian egiten duen bezala PPek, hemen egiten duelare zenbait jendek jarrera hoi berbera daukatela. Jendeari galdegin, jendearekin eztabaidatu eta gehien bat arrazionaltasunez bizi, zeren eta ez dakigu deus, zenbat jendek erabiliko duen. Ni zertako erosi behar dut autobus bat, nire egunerokotarako ni bakarrik ibiltzen manaiz beti kotxe batean, ez? Eta hoi berbera egiten ari dire, badakite bat bakarrik izango dutela edo susumua dute, eta horrengatik ez dute eztabaidatu behar. Favorez, demokrazia batean gaude, Frankoren denborak aspaldioak itu ziren, 1918ko konstituzioan kasgoiti herri nahi dugu. Eta oraindik egiteko modua, politikan egiteko modua. Baina galdintzazue jendeak esango dizue, zazte tafaila begira, tafailakoak oso serre daude, zertaz? Lehen bazuten trena bai Iruñera tortzeko, bai Madrilera joateko. Horrek gelditzen dira trenarik gabe Madrilera gateko eta Iruñera tortzeko. Eta zenbat jende dago tafaila aldean, zenbat jende dago Bertzei Gipuzkoakin edo Igrieko famatu horrekin edo Burdeosekin jutetu nahi dutenak, hori dena espalin badakigu, ezin dugu guk horren alde egin. Eta hemen adire arrelako pauso, aierdi ez du ikusten. Aierdire eraikuntzako gizona da, eta azken finean hemen politikan badaude zenbait jendek politikan nahi dila, baina gero bere urrengo atea irekitzen ere bai, eta hori mundu hortakoa da. Baina nik uste dut politikari eskatu behar zaiela, duintasun, duintasuna, jendearekiko begirune pixka bat ere behar dutela, eta gaurko egunean, aierdi jauna hori dena ukatzen ari da Nafarrei. Eta hori zinezkoa da. Horrek ni asertu egiten hau, zerenta ikusten dudelaik, enbertze borroka eginta gero, horrelako egoera batean, zenbait jendek, edo persona honek bereziki, nahi duela lehengo eremutara, lehengo metodoetara, lehengo egoerara eraman nahi gaituela, usten dut tamalgarria dela.
Ba, ikusiko dugu, nola doan gaia, baina bai, ere, pilpilean dagoen zerbait dela argi dago. Eta espero dut, segitzea pilpilean, azken finean horrek erran nahiko du, gainetik nahi ez badare, azpitik derrigortzen ari garela, bueno, pues eztabaida bat egitera. Ba, eskerrik asko, Patxi. Bale, ez da zeren, nahi duzun arte. Bai, hurrengora arte, bai. Bale.